Maialen, zu egunero joaten zara baratzara, haitxurrakin gora eta bera, ximaurra bota, zure barazkiak mimoz lantzen dituzu. Baina xabat, tarteka marteka joaten da, eta bere alorra erdi abandonatua du. Denbora pasada, eta Maialen zure barazkien bila iban zara, baina porru tiki batzuk ateri zaizkizu eta gauza askoz gehiago ez. Eta hor ikusi zu xabat, sasi tartin, kalabazinak, marubiak, bildu eta bildu. Baratzak elkarren onduan dituzte, Maialenek mimoz lantzen ditu bere barazki guztiak, eta xabatek erdi abandonatua du bere alorra. Baina Maialenek ez du apenas produkturik jaso, eta xabat, hor txaida sasi tartean bildu eta bildu. Goizeko bostetako baino zeharraio, ordoa bere aitzur karretilkarraio. Bostetan kaixo eta amarretan aio, nik astean 2 ordu gehienez bisaio. Naturari pakean utzi behar zaio, naturari pakean utzi behar zaio. Pakean utzi eta ez egon ondoan, beti zaindua zea dena ondo doan. Zuk beste plan batzuek dauzkazu gogoan, baina ondoren uzta jaso nahian doan. Ongarria botata poteora joan, ongarria botata poteora joan. Baino balio izan dit barazki lortzeko, zurire gutxi falta zaizu erotzeko. Egun guztia hemen kateaz lotzeko, ez zaizu deusatera betiko antzeko. Alaitzaki bat duzu berriz etortzeko, alaitzaki bat duzu berriz etortzeko. Ongarria nanuen azal beharrekoa, dena kimika dela nere aurrekoa. Nik baratza eskasa ez amarrekoa, ekologikoa da egin beharrekoa. Koherentea baino eskertxarrekoa, koherentea baino eskertxarrekoa. Baina alaxe daukat 11 genero, tipula kalabaza eta letxuak gero. Baina dena gehiegin eretzako edo, salduko dizut lasai nahi duzula €.
nahi duzuna, pieza 10 euro. Hartzazu nahi duzuna, pieza 10 euro. Ez dizut bartuko garesti izaki, gainera egiten dit bihotza bizati. Horbela eta sasia baratzan tapaki, porru edo tipula berenjenak kaki, kuiatxo eta pepino bere izen ez daki, kuiatxo eta pepino bere izen ez daki. Nik dena jasotzen dut etxeko baratzan, ipuin denak bukatzen dira kalabazan, eta zure jakia ara zertan datzan, baina bazaude zerbait jateko esperantzan, hobe duzu astea eizan ta arrantzan, hobe duzu astea eizan ta arrantzan. Nola joan da nor hori badakizu, okel goxez nagola esango banizu, baina izan hasita tiratuta aizu, gero usoak zuri eroiko zaizkizu, gero usoak zuri eroiko zaizkizu. Aurten, Doneztebeko erraldoiek 70 urte bete dituzte. Eta urte hurrenan harira, Doneztebeko bestei hasiera eman dien txupinazoa beraiek bota dute. Ta atzo ere, topaketa ikusgarria izan genuen herrian. Doneztebeko Luzia, Peio eta Peio txiki erraldoiekin batera, inguruko hainbat herritatik bertze 30 bat erraldoi etorri ziren eta harata ona ibili ziren goiz osoan zehar. Atzoko egun horretara ginen dugu salto. Joanes, zu Luzia erraldoiaren gona azpian zaude. Egurrezko egitura lepoan duzu eta izerritan blai harata ona zabiltza dantzan. Maialen, zu berriz Luzia erraldoia izanen zara. Momentu honetan, Luzian izena daraman plazan zaudete, Santa Luzian zaudete, eta Joanes zu ezinean zabiltza, erabat nekatuta, baina hortxe sumatzen duzu Luzia erraldoia, zuri aginduak emanta eman, segi eskuinera, segi ezkerrera, segi, heldu horri, ez gelditu, arro dago Luzia erraldoia. Atzoko erraldoien topaketan harira, Joanesek Luzia erraldoia darama bere gainean, eta hortxe dabile dantzan dena ematen, baina ezin du gehiago. Eta bere izena daraman plazan bertan, Hemen guri begira dago ingurua, Doneztebe herria ta ia mundua. Luziak luzitzea dauka helburua, baina ez doaz batera hankak ta burua. Buruak nahi du hankek adieraztea, bere grazia eta dantzatze askea. Miseria da orain kejatzen hastea, onenean gaude eta animo gaztea. Asmotan naiz ta hementxe nago nestutako
hontan. Festetan gozatzeko hartu behar da asu, zuko eta grakoxe adina daukazu. Zurrun xama ematen dituzu bi pausu, gerria Oraintxe estu dabile gaztea gertatu zaiolako buruan astea. Gerria mugitzeko luzian eskea, zuk ez duzu banaiko egurrak haustea. Eta Roxa, hemen gaude zuen esperoan Donosteben. Aurrekaririk hau da aurrekaririk lehenago ez duna. Barruko kejosoako peta bezduna, erraldoi harina eta mutiko astuna. Hemen agota ia oxigeno gabe, harinarekin ari naiz alare. Ta zuke jutake jugoitik parez pare, peio eta peio txiki geldirik handaude. Ez dietelako jodultzainak kornetan, nik umore gehiodet eta argiko petan. Oinez segi beharko det nik neuk lasterketan, oaingo gazte hauekin ezin leiketan. Batzuk dauzkatnik gogoan, Urrengoan pixa egin zazue potoan. Garbitzaileek ere festa aldaukate, gizonek ordea ez lotxarikan bate. garbitzen zinegotzi edotaunkate. Denok ezin dugu izan festa honen parte. Goizetikan estimulo pila, Baita jarri diguten aitare hurbila, bota behar delako edan den botila. batetik pixu saia bestetik parrilla. Eta bada ezpada ere
tripa irikita. Ta gaur da ume gazteak laguna, Ibizenkoz jantzita zeitxura txukuna. Ibizenkoz jantzita hor ez dago baten, Ala egin behartzuten joan dira aparte. Denbora badago ta alda dezakete. ajea izateko itxura daukate. Pañueloa lepoan txapela buruan, eta lagun honenak euren inguruan. Doneste Ibiza dela gaur orduan, Leku asko zoberik ez dago munduan. Ta atzo Sutagarren plaza bete-bete, atzo zen denak tente-tente. Gaur atzoko indarrik balitza ze suerte. beraz Doneste bendabiltz oso noventero. Katibu ere torri zen ta gero bulego. Txima askorik etzen holtzartan edo. Igual Pantxo ta Peio daukate honezkero. Aurrengoan Erramun ere torriko da. Ez badute bidaltzen sakanan kanpora. Oskorrire izan leike azkeneko moda. Erramune kobratzen du milioitik angora. Ta horren beste jende bertso saiorako. Mito aroa ez da gaizki aterako. Ona etorri dira bazkaritarako. Eta bide nabargu hemen geundelako. Gu garela mitoak hemen alegia. Aro ezberdinetako hainbat aurpegia. Baina hori izan da egia erdia. Plaza ederra dagola hori bai egia. Urtero izaten da bai plaza eharra. Baina ez da udako aukera bakarra. Lena atxalde zen ta orain goiztiarra. Ta orain txosnan trago bat guk hartu beharra. Eguzkiak berotzen ere hasi du eta. Baina zuk ez daukazu hain beltzako peta. Baina hau erretzen da kolpeka, kolpeka. Nik luzian barruan galdu nun oreka. Bukatu beharko da hasitako lana. Horrek izan behar du saioaren plana. Agurrarekin eten gure harremana. Eskertzen dizuegu etorri izana. Bueno, eta noski, hasitako eran, bukaeran ere azken agurra eskatuko dizuet. Amaiera emateko gaurko saio honi. Nola jaba bero itxi da meta. Jendea ez da etxean geratu gordeta. Giro paregabea eta plaza beteta. Animo oberena gelditzen da eta. Animo oberena gelditzen da eta. Indugu albeste atxe alegin, espero dugu hartu duzula atsegin,
elkarrekin, eta denok pixa komunean egin. Gaurko goiza atzoko aromaka jaio, aukeran parrillako aldera jo naio, zuentzat ziren gure aleginta saio, mila esker entzule eta arretatxu jaio, ondo pasatu festak Donezte behaio. Bueno, haietu gara bukaerara. Mila esker girua, espero dugu guk bezain tarte ona pasa izana denek. Eskerrik asko Doneztebeko udalari, helduen eta gaztetxoen bertso eskolari eta zuek denei hemen egotegatik. Eta hoen bai, azkeneko txalo zaparradakin agurtuko dugu gaurko saioa, ongi akautu bestak, eta honegin bazkarian. Eta Rosa, hemen gaude zuen esperoan Donezte Beli.